Bilbo lehan nintzen, ni umeak eta anaia eta rabea, dama, Bilbo. Eta segun urten, emetik, segusin urten. Aiteke eko zen, irubai, txarribi, doiloak eta konofuk eta segun. Galakora joan, hankoi, nemenkoi, bakoiko eskut, eta nien noa urtetan. Bai, besperan, etorzien olango batoile bat, emetik pasizien da, aiteik zertzien, uste, komo ez daki? Pues tengo vacas y tal, vacas y todo, coger. Fuera de aquí, si no, le vamos a dar cuatro tiros. Pero vacar y cosas le ven. Arriba, dar un machete, vacar. Veíec, la charribi, la charri tercoa da, hartuagas, hartuagota, apurka, beti el sal de ti, y le usan gatacora. Han sartus en coltan, historia, olivi historia, han sartus en coltan. Charribi sartus en idertan, da behiri batu, desnemotzen. Esnea, sobrekuen da, desnemotzen, da txarri lo indien. Txarrilo. Eta berak han idertean loi joan, durru moxean egune zabaldur duen, izin zan 13 de San Antonio egune. Baina gauean, Franko gara, sartu ziren Elesia Portelera. Elesia Portelera eruen lo. Eruen lo. Eta gure diteke urte duenean, ikusi duzen dana txapel gorri eta zera, eta bildurtute, zer, bildurtute, eta zei joan, behi epatu, iru behi, baldekada bi esnea, Baldeka di esnea, koite erotzen soldadu hori. Soldadu mosu motzien, haite di. Kafe eukuduren asko, ba esnerik ez. Dana, kabe, balde bi esnea ikusi orduan, mosu motzien, haite di. Dika, bai, di. Garrafai bat horrigo motzien, bitu. Orduan horrigo horik ez, esan onda, garrafai bat horrigo. Harriki goxean, hori izan goxeko sortzitan. Goxeko behatzitan armozio, da Frankonak, martxoren, zabalgarretik, Iberlusetik, pasezien zera, zurtzutik, pasezien... Azozelein kontran dago barrio bat, eta handeko azik primoak eta handeko azik, ari konturtien geroz lan. Handi pasezien peinera. Haiki peinekoak sartu zen Bilbora, San Antonera. Etuzuk. Bai. Aldakon loinekoak sartu zen Bilbora, peinera. De junio, sartu zen. Egon guen zen, han... Pixubeten, amata, pixubeten bakarrik egu, subeten zean sartute, da balkoian. Da beste sartu zean, zeti. Gartxandan bestera gehubean, ondekaren lutxe horzen, eh? Mazortzien, gehubean, gartxandan lutxe horzen. Da gu balkoiti bilboti begire eta argite eta argite lutxean. Da gero, arrastiko lehen, lauretan, 19an, ba, horiak nuzu, kapital balkoite erunean, kanfea txotur zen. Kampeatxo dutzen, fin de zelango, Vitoria, kampeatxo dutzen. Kampeatxo dutzen hasi orduen Bilbon, zekoak, peinekoak, santu zen, santatu txikerrera, santantuila, santantuko zubire. Eta emekoak, hartzandakoak, kampeak hasi orduen, haipetan agara. Kontur zen, la ostra gutu zen, da gubalkoetik begire. Eta joan zen, oinez, santatu ditu, harregara. Kaminoz kamino bai, milik eta milik, eh? Kapitalak goite, eh? Bai. Arregara aligetan duzela, beste kalderretik, tirapota. Eta gutikoak eta danak itxundu zen, eta tirapota. Eta subik besperak gobean boteru zen. Sustutuko, la hostia, tirapota zen, subitarle lurra. Subi botor duen, gonsien bazterretan txanelatxok, horri txanelatxik itxok. Bai. Eta... Franko nalderdikoak ziren txarelako lan trabesi fini. Da beste aldera. Beste aldera, pasean. Eta gu honako etxean, ti bototu izan tiro korriri. Da joan zen nara, irulau voluntario. Da beste susteute, atirapotak susteute, jorzen usteun kapora eta jorzen kaileti, da atzeti hil. Kalpe atxor duen, kututen diz, danak, kapitala koitet. Bai. Kapeak, eta gero herri guztit, kapeak atxoteru zen. Zilan, Bilboko edurela, Santanderko edurela, eta